Nafarroako gobernuko krisiak eztanda egin du azkenik. Gai honi buruzko informazio ona zuei helarazteko, ona hemen Beranduegik ETB-rekin elkarlanean egindako erreportaje serio eta sakona. Ara, gaurkoan inoiz baino lehiakide gehiago etorri zaizkigu. Nondik zatozte? Tira, lotxatu zamar, etorri zaizkigu Nafarroako lagun hauek eta beraientzat izango da aurrengo proba, eroglifikoa. Ea asmatzen duzuen. Al PSN le han echado del gobierno. Oh, erantzuna zuzena da, baina ezin dizuegu ontzat eman, euskaraz egin behartzen duten. Tira, berdin dio, saioa UETB-koa da eta ezin da Nafarroan ikusi, beraz.